Kaixo, Jon. Egunon, arratsaldeon. Zelan gabe. Ondo, oso gustora, Jon Agirrega idazlea Bilbotarra azkar esatu duzugatik unkituta nago. Beganen eukitzea eta negaraizko egin dut berrikulpara. Bueno, espero negar politek izatea, ez amini ez baizik eta poses. Polita, superpolita. Eskerrik asko. Jon Agirrega nondik hasi gaitezke idazlea zara, poesia idatzi duzu, antzerkia ere, antzerki talde modu bateko sortzaileetako bat zara, guazen literaturgintzara dela zure espazio nabarituena. Nola hasi zinen liburuak idazten. Noiz hasi nintzen idazten edo... Edo nola. Nik uste dut ikastola garaian banituela bi irakasle oso onak, literaturakoa gainera, literatura espainola, literaturakoak, eta batzu ziren, gogoratzen dut Angel Zelaieta eta Julia Miñaur eta Mara Salinas, adibidez, hiru irakasle horiek gogoratzen ditut oraindik, eta orduan konturatu nintzen, literatura nire lekua zala eta oso gustora nengoela liburu artean eta idazten eta holan, eta apur bat haiek bultzatuta eta gero ikastolatik kanpo ere ezagututako beste pertsona batzuei esker eta holan hasi nintzen nire kabuz ikastolako ariketatik aparte nire kabuz idazten eta oso gustora senditu nintzen hasieratik, 16-17 urterekin edo lan. Zubadakizu irakurri dizudanatuk edo zaitudanatuk kalean noala zure esaldiak etortzezak burua, zein da zure idazteko magia? Ez dakit esaten ze magia oso hitz handia da. Ez dakit, behitu, egia da, nik ezin dudala edozein momentutan poema bat idatzi. Ezin dut, gustatuko litzaidake, behin galdetu zidaten, zuk idazterakoan sufritzen duzu, eta erantzun nion ez, nik sufritzen dut idazten ez dudanean. Gustatuko litzaidake, oin kalera atera eta poema bat idaztea. Igual posible da, baina behar dut, aldarte berezi bat sentitu eta batzutan gorabera handiak izan poema bat idatzi ahal izateko. Agian astean behin edo bi asterik behin lortzen badut poema bat idatzi, horrekin ja konformatzen naiz. Eta badakit gerta daitekela igual poema bat idazten dudala, ez da beti gertatzen, baina idatzi ahal dudala agian 20 minututan, baina 20 minutu horiek heldu arte pasatu behar dira gauza asko nire barnean, kanpoan eta hola. Eta nik uste dut idazteko, poemekin posi geratzeko behar dudala, ikasi behar dudala, eta oraindik ikasteko asko daukadala, momentua itxoin, idazteko momentua heldu arte. Ez idatzi dozein momentutan halako behar bat sentitzen dudala, halako obligazio bat sentitzen dudalako baizik eta itxoin, pazientzia apur bat eduki, aldarte egokia eduki arte esatera kuadernorik, eta aldarte altzen denean, aldi berean, esan, hori momentua da, kuaderno ateratzeko eta idazteko. Jendea esango dit, irakurri zaitu denu, esango du, venga Eugeni, venga, baina itzen momentu bat, ze liburu bat aipatuko dut, eta urtaroak eta zeinuak hori kokatzen zara urtaroetan, naturak ematen dizkigun hotxetan, zeinuetan, basoetan, animalietan. Zergatik urtaroak eta zeinuak? Pentsatzen dut, ez dakit, batez ere azkenengo 4 liburuetan edolan sentitu dut,
nire bizitzare apur bat aldatu zalako eta mendialdera joan nintzelako bizitzen alan, edo zela nire beti naturatik hurbil egon naizenean sentitu dut askotan kontsolamendu bat eta hor halako naturak ematen didala halako lasaitasun bat eta babesleku bat, beste eguneroko bizitzan denok izaten ditugun halako zurrunbiloak baretzeko. Eta azken 4 liburuetan, poesia liburuetan esan nahi dut, pentsatu dut horri eskaini behar niola nik nire atentzio guztia. Eta aldi berean, bazter utzi gabe gizakiaren begira da, porque azkenean naiz eta naturari buruzko poemak izan, nik beti esaten dut, ez dira botanika tratatua, dira poemak, esan nahi dut. Gizakiaren begirada bat dagoela hor eta natura izango da, baina natura humanizatu bat edo gizaki baten galbaetik pasatutako natura bat. Eta zergatik urtaroak eta zeinuak, titulu hori zehazki, liburuko poema baten agertzen da, hasieran liburu horrek beste titulu bat, igual baten baino gehiago, pare baten agertzen da, eta Inigo Astiz lagunak esan zidan, hori titulo polita da liburuarentzako eta ari zor diot ere titulu hori liburuari jarri nion azkenean urtaroak eta zeinuak. Poesia saria, Xabier Lete, sarketa, azuzenera, hemen dugun natura berriak, liburu horrek hartu eskuetan, hemen dugu natura berriak. Zer da natura berriak? Zergatik berriak? Zer da natura berriak? Ez dakit, askotan poesian gertatzen da hitz batzuk eta gauza bat, adierazpide batzuk agertzen direla eta ez dutena bakarrik adiera holan ertsi bat eta bakar bat, ez? Niretzako natura berriak esaten dudanean gehiago da esatea beitu, agian gu desagertuko gara, baina nik uste natura berrituko dela behin da berriz, lur planetan ez bada, egongo da beste bazter baten natura berriren bat. Hori alde batetik, bestetik adibidez liburuaren hasieran, nik liburua dedikatu nien bereziki, Mari eta Maiteri, nire alabei, zentzu horretan ere haiek dira natura berri batzuk, orain dela gitxi jaioak. Ez dakit, askotan hitz poetikoen balioa egoten da askotan esan nahi edo adiera asko biltzen dituztenean, ez? Gauza bat kontatuko dizut. Aurrera. Eta sonatzen zaizu. Apatzen hasi da neguko hauia. Begiza, sartzen ari da batela portura. Ez dauka pesarik, luzea da iluntzea. Inak ez dakit zer dagoen itxasoaren atzean. Kostako hitzak ez dira hitzen sekula. Zain nago, zatoz astiro itxasertzeko tabernaga. Oso polita da, oso polita da nola esan duzun zuk eta buruz jakitea niretzako ere unkigarria da, elbien dozak eskerrik asko. Ikasi nuen zergatik gauza asko transmititu zidan eta zenean poema hauekin eta nire irudimena batez ere egoazu beste alde batetuk idatzi zenuena, baina nire irakupena da mutil bat, maite minutelago taberna batean aita taberna hauen jabea da. Hor bizi dira eta neska edugu esango baituta dagoela, baina bere familiakin juntan itxasoare beste aldera, inglaterra edo frantzera eta mutiko hau egunez egun
eta begina lanean dago jotake itxakupenarekin lehioa zabalik itxasoa ikusten aitzak ez direla mugitzen hori da nire irakupena. Ez dakit hori oso polita da, ez dakit aurrekoan esan zenidan poema hori irakurri zenuenean egarren zenuela, iruditzen zait poesia idazten duen batentzako irakurle batek hori esatea izan daitekela gauzari politenetarikoa, ez entzuteko oso pozik nago zure interpretazioarekin. Gehiago, eta ez da pelota itekoa, osea, ni poema bateko unkitzen banau, eske buruz ikasi behar dut, ni lasaitzeko. Ja ez da idazleari konkista egiteko, txantaje bateko. Jendeak guztietan du ala dela, baina ez da. Baitu, ni baino gehiago dakizu, porque nik uste dut ez naizela kapaz buruz poema bakar bat ere gogoratzeko. Niot, hemen daudenak buruz nuke jakingo bat ere gogoratzen. Baina hori badakizu zogaitura idazleok idazketara daukazue zure eguneko kontasuna, baina zu igualaz irakaslea bazagelako, baina hainbeste sortzean dakazue klabea, orduan sortzeak impeditzen dizue buruz ikastea poema hori. Izan daiteke. Gero egia da, esan dizut lehen, nik poema bat noizean behin idazten dut, bi asterik behin edo lan, eta ordea irakurri, askoz gehiago irakurtzen dut, idatzi baino, eta adibidez, badaukat memoria ona irakurri ditudan liburuen artean azpimarratu ditudan esaldi batzuk gogoratzeko, baina gero egia esan poema bat idazteko momentuan arrapaladan ateratzen den lehenengo zirribor hori gero ordenadoretik pasatzen da eta beste lan batzuk sartzen dira, baina gero gogoratzeko buruz ez dut gogoratzen, eta askotan ere esan behar dut, ez dudala asko atzera begiratzen, igual idatzitako liburuak edo argitaratutako liburuak ez ditut askotan irakurtzen, orduan. Lehenko nintzen Pasaiaga, Pasaiaga, San Pedro, eta San Pedro nire asko laguntzen dira, inguruak alako lasaitasun bat transmititzen. Gezalak, berak, eta poema hau, eta gozitzen amagoa, eta etxeko buelta osoa pasatu da poema hau nire burua errepikatu eta errepikatu. Gauza bat esango dizut, poema hori idatzi nuen, orain akordatu naiz, Hurbil, Hondarribiko hori itxasertzen dagoen taberna baten, hori idatzi nuen poema hori. Orain esan duzu San Pedro, hor aldamenean idatzi nuen poema hori. Konexioa. Bai. Eta zergatik idatzi zenuen poema hori, zer dago poema horien atzean? Beitu, oso gauza zehatzak esan alditut eta esango dizkizut, eta bestetik eskapatzen zaizkidan beste gauza batzuk, batzutan idazteko momentu horretan etortzen zaizkizun oihartzunak eta elkarrizketak eta igual irakurketaren bat, eta dana hor nahazten da momentu baten eta ateratzen da. Hori erabat finkatzea edo jakitea nondi datorren, ez dakit jakingo nukeen, baina oso gauza zehatzak ere badaude poema horren atzean, eta da, uste dut ospatzen genuela Idoia eta nire emazte Idoiak eta biok uste dut... Musu bat Idoia. Gainera gaur urte betetzea da. Zorionak Idoia. Eta egon ginen hor Hondarribian asteburu pasa eta
Ez dakiz gertatu zen, baina, bueno, idoia gelan zegoen eta joan nintzen taberna batera eta hori itxasertzean, eta hasi nintzen poema bat idazten, iluna barra zan eta halako tristura moduko bat agertu zitzaidan, idatziko zer, hau arintzeko apur bat. Eta sartzen ziren batel batzuk edo vapore batzuk oso astiro iluna barrean, oso momentu polita zen, baina aldi berean apur bat bakarrik sentitu nintzen eta pentsatu nuen askotan gertatzen zait itsasoari begira nagonean burura etortzen zait heriotza, gauzen bukaera eta abar, eta pentsatu nuen bakarrik nago nahiko nuke idoia etortzea nirekin, itsasora begira geratzen nirekin, baina gera gaitezen idoia eta biok momentuz itsasertzeko tabernan. Ez gaitezen oraindik itsasora joan edo hain goizil, pentsatu nuen, etorri tabernan, baina gertu gara hemen tabernan itsasertzean, eta hori izan zen momentua eta hori da poeman azaldu nahi nuena. Eta idoiak zer dio poema, edo honi bugu? Bueno, nik normalean poema bat idazten dudanean, poema gehienak azken 12 urteetan, irakurtzen dituen lehenengo pertsona bera da, idoia da, eta askotan esaten dit, joda, hitz hau niri apur bat arrotza egiten zait, nik, ez dakit, ez esango dizut, abailu esan beharrean igual makurtu esango nuke, edo hitz bat, apur bat oso zaila egiten bazaio, esan edot, idoiaren irakurketak laguntzen dit apur bat, ere bai, poema orrasten eta bere iritziak importantzia handia daukan niretzako. Eta normalean, berak esaten badit asko gustatu zaiola, edo apur bat malko bat ateratzen bazaio, edo barrez azten bada, badakit poema hori holan geldatuko dela. Eta beste batzuten esaten dit, ez zait asko gustatzen, edo hau esaldi hau ezaki zer, eta bueno, kontuan hartzen duan iritsi bada. Enezun baimena esakatu baina egual dut. Agazki bakoitzeko agazki sesioak egin zen ditut, eta erabiltzen ditut, nire poemak publikatzeko ez dute zer ikusirik poemak agazkiekin hori ez pentsa hemenako sekulako lan poetiko fotografikoa. Baina gogoratzen naiz denboraz justu nenbilen eta nuen denboraruk izan nahi dudak poema luzea idazteko. Baina behar nuen zerbait ailegazi. Orduan agotu nuen agazki bat pake batean nago zuaitzak ostorik gabe atzean eta jarri nuen kostako aitzak ez dira hiltzen sekula. Eta horrek ere zerago lasaitu zidan gero izan nuen. Joinak igual akaso egingo dira. Ez, copyleft, eta gainera, nik uste dut inoiz denok hartu ditugula beste idazte ditugun idazleen esaldi batzuk edo batzuk eta nik pozik nago zera aurkitu baduzu liburu honetan probetxuzkoa eta erabili nahi duzuna aurrera erabili lasai. Idoia aipatu duzu sarritan gau bere urte betetzea, uguiak 23. Bai. Idoia ere dama da. Dama dinozu antzerki liburuko... Lotura bat egin du, idoia ere zuretzea. Betu, bai, dama da, gainera nik entzunda daukat, nik idoiakin elkarrekin irtetzen hasi baino lehen, badakit esaten zutela batzuk, berazala planetxiko dama batzuk. Bueno, planetxiko, idoian familia dana, aitan partetik sobra luzekoa dira. Bai! Eta planetxiko dama hori, izen hori entzun nuen, eta dama hitza gustatzen zait, eta gainera, uste dut nahiko hitz polita dela, euskera dama esaten da, eta anbotoko dama, edo hemen murumendiko dama, ez, eta
erderaz ere dama esaten da. Eta erabili nuen hitz hori, kasu honetan ez Idoiaren bizitza kontatzeko, baina bai beste poeta handi baten poemetan oinarritutako antzezlan bat idazteko. Eta poeta hori da Edith Södergran, dala poeta finlandiar bat, uste dut, 20. mende hasierakoa, eta 20. mende hasierakoa, eta suedieraz idazten zuen, gazte izan, zuen denbora izan holan obra luze bat idazteko, baina benetan poema oso ederra ditu, intensidade handikoak, eta poema horiek erabilita idatzi nuen antzezlan bat, holan poema horien inguruan fikziozko egoerak eta elkarrizketak sortuz, eta pertsonai batzuk sortuz, eta bar, eta lekuak, eta bar. Eta dama, bueno, ez da Idoia kasu horretan, baina, bai, Idoia nire dama da. Izan daiteke. Izan daiteke, bai. Idoia! Zerretun abar, lebugu asko pamiela argitaletxeak. Nama berriz zuzagitaletxeak. Bai, bueno, bai, egia esan, dama orain dela hiru lau urte idatzi nuen, eta kajoian neukan sartuta, eta halako baten lagun batek, bi lagunek esan zidaten utzi irakurtzen, alde batetik Peru Kalabazak, eta bestetik Oier Gillanek, eta irakurri zuten, eta Oier Gillanek esan zidan, bueno, hau nahi baduzu aterako dugu Ganbilan, eta aurrera, egin pozik, eta gainera Oier Gillanek eta Gaizka Sarasolak edolan zuzenketa batzuk egin zituzten, eta gainera uste Pamielak ez duela antzerlani publikatzen, nik dakidala, eta gainera Oier Gillanen gonbidapenarekin oso pozik nengoen, eta asko maite dudan pertsona eta idazle bada, eta oso pozik egia esan Ganbilakoekin. Niko bai, justo bai, bukatu dut Oier Gillanen eskuen sustraia, bai. Irakurrita daukan, eta bestea bai poesiana, uste dela elkartasun basatia. Irakurtzeko dauka. Oso ondo dago. Bai, eta Oier Gillan bera oso pertsona gertukoa da, oso pertsona, bai, kriston langilea beti dabil konspiratzen, esan nahi dute proiektu bat bestean atzetik, eta asko maite dudan pertsona bat da, bai. Eta pertsona nibadakizu zentzuk maite ditut ezagutuko dituzu Susako Laila Lopez eta Josu. Eta Josu. Eneko hartuzuke abizetan, baina eguneko bitzeiten dugu baiez. Eta aizoko maite lehen komentatu dugu antzerki talde bateko antolatzaileetako bat zagela Ander Lipusekin batera. Bueno, antolatzaile baino, antzerki ditzen zen, orain desagertuta dago, baina Fabrika de Teatro Imaginario, antzerkiola imaginarioa, antolatzaile baino izan nintzen taldekide bat, sortzaileak izan ziren Ander Lipus eta Aitor Agiriano, eta zuzendaria urte askotan Ander Lipus izan zen. Baina egia da hor tartean beste kide askoren artean ninengoela, eta testu gehienen, beste idazle askoren artean, testu gehienetan nik ere parte hartu nuela testu gintzan. Hor egon ziren bai beste batzu, Mariluz Benítez, Peru Calabaza bera, Unai Garate, Nagomez, egon ginen hor, asko ginen, eta oso urte intensia handiko urteak izan ziren horiek, eta oso ez dut sekulan ahaztuko hor, hasi ginean Bilboko Mina Espazioa deitzen zen olako lokal alternatibo batean, oso baldintzak askarretan, baina oso gogo handiarekin, eta gero ja 10 urte holan egon ginen lanean, eta ja gauzak, iri uste dute modu natural batean, eta inolako gatazkari gabe desegin zen, eta hor geratzen da, ez dakit, historiarako edo, ez dakit, batek berreskuratu nahi dut testuren bat. Edo
de poesia. Edo beste, bai. Egia da, ni orain erosoago sentitzen naizela nire kuadernoarekin eta nire poemekin eta antzerkia oso mundu polita da, baina talde lana eskatzen du eta ensaioetan ordu asko ematea jende askoren artean eta askotan nekagarria da eta nik orain daukan bizitzarekin edo bizimoduarekin, orain talde lanak apur bat gehiago nekatzen nago apur bat. Igual, hanka ezagutzen dut, baina igual dugu. Lasai. Filosofiako klaseak ematen dituzu edo, Bai. Institutu batean. Bai, ikastola batean, Laura ikastolan, bai. Bai, lehenengo batxillerren lehenengo filosofia irakasle naiz Laura ikastolan. Ondela 18 urte hasi nintzen, uste dut aurten betetzen dituela 18 urte. Laura ikastola? Bai. Beste idazle badago Inigo Martínez. Inigo Martínez da beste idazle bat, filosofoa eta lagun minea aspalditik. Claro, Inigo. Inigo, nire, filosofiako irakaslea da, nire mintegikidea da, orain 18 urtetik, berak, uste dut 20 urte eman dituela ja Lauron eta, oso lagun hona gara aspalditik, bai. Lengoan, egin genuen telefona, elkarrizketa arrosteko eta... Oso ondo pasatuko duzu. Oso pertsona atsegina da eta asko daki eta gauzak oso modu errezean azaltzen ditu naiz eta gauza komplikatuak izan oso erreze azaltzen ditu eta pertsona berezia, oso gustora guko zara Inigorekin. Horrelakoak behar ditugu. Bai. Eta zu bezalako poemak ere behar ditugu. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko zuri, Eugenio. Benetan. Eskerrik asko, Eugenio. Placer bat izan da. Mirareko diago musua Bai. Guga ikusle. Claro, bai. Bueno, Agur, ondo ibili.